ezagunak ditugula, ginditezen horrein taula gainera, sari banatzaileak, ubiltzen diren artean, hogeita dazten dautzuegu gaur lugan berean Baionako Beñat Etxepare izebaren aldeko ostatua duzuela, eta amarretatik goiti, Baionako Zizpa gaztetxean izanen duzuela gaualdiaren segitzeko parada. Hau balia dezagun baita ere eskerren emaiteko, lehenik gure txapelketa aipatu duten Euskal Hedabide guzieri, haien laguntza ezinbestekoa dugulako bide honetan. Eskerrak ere Baionako Ekiko Etxeari eman laguntza eta baliabideen dako, Euskal Kultura Erakundeari eta Egola Publiko Hiriguneari, txapelketa osoari eman laguntzaren dako, eta oroak gure laguntzaile eta babesle guzieri sustengo hori ezinbestekoa dugulako. Eta eskertzen zaituzteko azkenean, eta behiz ere bai antolakuntzan, bai gure mezua edatzen ari zantzireztenak, eta baita saioak segiko dituzuen guziak. Zuena laguntza ederra delako. Beraz, sari banaketari. Beraz, Sumairi, Idoki Eskoalegiko Etxezko izenean elkarteak eskainizarea, txapelketako jantzia eta agurlagiak egin karikatura emanen dako Michel Salvador bertsolariak. Entzun ezagun beraz, Sumai buruaren azkenago da. Bazituzken egun urte gau, irriaren hiltza zena, berreun neska mutil ditxoka, bertso eskoletan zaiztena, 2000 lagun zenbat bolondres, bertso zalerik finena, joan den astean 21.000 Lugaman bildu ginena, eta heldu den larun batean berriz Baionara denak, gugaitu giltzak kartzelan denak ta sasi artean denak. Mireni, Idoki Eskoalegiko Etxezko izenean elkarteak eskainizarea, txapelketako jantzia eta agurlagiak egin karikatura emanen dako, Lagesoloko Hotelore elkarteko Arantxa Irigoienek, txapelketa hontan bidelagun izan ditugun elkarte guzien izenean. Entzun ezagun beraz, Miren Artetxeren azkenak dugu. Zorionak sustrai, zorionak denok, hau da hau bertso gudua. Ta honekin fini, txapelketaren, poza eta
pozik goaz bakantzetara, ni eta nere burua, ni eta nere burua. Odeiri, Inoki Euskal Herriko Etxeko Izleen Elkarteak eskaini zarea, txapelketako jantzia eta aduk lageak egin karikatura emanen dako bertso eskolen izenean, Beñat Etxepare Lizeoko bertso eskolako iratik. Eta antzi gabe, Odei jenderiak emanen dako Odei Batosuri txato saria. Entzun dezagun orain Odei Batosuren azkenako da. Mila zorion, sustrai laguna, haze mailaze nibela, amets egiten duzunak ere, merezi luke txapela. Joan den asteko azkainekoa, ekarri nahi dut honela. Lagun zarete eta bihotzez, animoak da epela. Bakepidean ari denari, eskaintzen diote gerla, herria aske nahi duenari, eskaintzen zaio kartzela. Babes eskean dauden oieri, zinez jagin dezatela, gure etxeko bateak ere irekiak ditu. Baina leheni, jakes edo daintzik zizelkatu saria, txapelketako jantzia eta aduk lageak egin karikatura emanen dako bertsolarien lagunak elkartearen izenean Beñat zurek. Maialen Astariusen azkenako da. Laguneri txoko bat, azken aguretan, hortxe egon baitira, momentu txarretan, final erdietako saio gogorretan, ta noiz baita zaudete nere beharretan.
Luis de Eginok egin saria, txapelketako jantzia eta Aldur Larreak egin karikatura emanendako bertsozale elkarteko lehendakaria den Iñaki Buruak. Dezagun, ametsak zaiusen azkenako da. Zorionak sustrai lagun, ai lagun bihurria, berdinatzeko beste lauen iziturria. Ta batez ere aurreko jende maitagarria, probintzi guztietatik bersoak ekarria, zein ederra den zuen geografi berria, mugaz gaindiko jendeak marrazten du herria. Eta sustrai txapeldunari makila emanendako panpilitreku bai eta xapela jantziko, matxin bertsolari bizi eta umuretsua dugula gogoan, hore bada haren seme panpili gure artean izaitea. Agurtzen zaituztegu Sustrai Kolina txapeldunaren azkenak udarekin. Hain justu tronpek jo duenean, mailuarekin hiltzea, magin Lepenek amestu ote, du Frantzia zuritzea. Iztegitatik kendu ote du, Rajoik erabakitzea, normala ote da poliziak Senegaldar bat hiltzea. Neri tokatu zait mugertzean, sortu eta handitzea, ta ikasi dut igurtziezkero, deus ezten dela klitxea. Gure herri honek badaki zer den, mututuei aditzea, ta
Mesiak atxeman arren